sokazko soinutresnak Euskal Herrian aspaldidanik soinutresna herrikoiak ditugu. Gaur, Nafarroako herriberan gaude, Paltzes herrian. Gurekin, bertako sokataldea edo rondaila. Paltzeseko rondaila 1963an eratu zen, eta geroztik bai herrian eta bai Nafarroako beste zenbait herritan bere musika eskainiz ibili izan da. Euskal Herriko ipar ekialdean Siberoako probintzia aurkitzen da. Eta bertako soinutresna ezagunena xirula daukagu. Xirula bai atabalez lagunduz edo bai danburiaz lagunduz. Eta gurekin daukagu Siberoko azken edo orain gaur egun xirulari bezala ibiltzen dana, Jean-Michel Betaxagar, eta berarekin ibiltzen den atabala jotzen, Pierre Ager-Gat.
Ninezu Piera Gat, aharen sortuk martxuan 6-an, 1954 ernabeita aspaldian. Ta gazte-gazteti banizen guzta dantzako eta maskadakako. Geo hasinen duzun eta txilolatzen, dantza utzin duen. Eta geo berriz tabalatzen. Ninezu Jean-Michel Bedatzagat, 1951 sorturik nuzu Siberuan, ene erregentak edo maisuak izan dira Kopen Mauletara, Ageret, Pierre Txahuni Ruri, eta Pierre Agergat ene Tabalari Laguna. Euskal soinutresna ezagunena azkeneko denboretan txistua dugu. Bai nekazari eta bai kaletar edo urbano inguruan. Arizkungo Martintoneko bordan Maurizio Elizalde bizi da, Baztango txistularia. Eta nekazari inguruko txistulari muestra egokienetako bat. Maurizio, noiztik, nola, nun, ibilizera txistuarekin? Lehenengo hasiera emango dut. Non sortu nintzen, noiz sortua naiz. Amaiurren, Lizundegiko mendia deitzen den baserri betean sortua naiz. 1900 urtea irailaren 21 batean sortua izaten naiz. 9 urte gintuela, nituela, aita eta amarekin etorri ginen Martintoneko gorda deitzen den baserria, Arizkungo baserri batera. Geroztik bentsa bizi gera. 10 urtetan hasi nintzen txistuekin pixka nahazten. Aitari eskerrak, arek erakutsiz. 11 urtetan lehenengo aldiz Arizkungo plazan jo izan duen soinua. Garai batean, herri guzietan, Baztango herri guzietan eo gehienetan txistuleria baziren. Baino banaka urtetan, joan ez bezala, akitzuz. Orden Maurizio Elizalde eta lehengo tamborraria Manuel Jaurenan biek hasi ginen, herriz herri hasi ginen. Eta gero Manuel Jaurena hil zanean Felix sartu zen nerekin. Ni txiki-txikitik banuen nire gogoa, atabalari izatekoa. Baina, gure ama eta aite pobrea gaixoak eta enitzen atabal baten jabe behineri zen. Aurren bora, pastun atabalik gabe. Baina, nik alako gogoa nauken, eta niretako kadirak eta maiek eta denak atabalatzien.